Azken urteotan, ostiral guziz Donapaleon biltzen zirezte, merkatuan itzuli bat egin eta ondotik musean aritzeko. Duela 2 urte bospasai lagun zinezten, jaz, lau, gaur aldiz biak bakarrik zirezte. Maialen hasita iruna bertso 8ko ondian. Donapauleko merkatu hontan bada 11 kolore, orain artean hona etortzeko prestatzen ginen dotore. Ala eta guztiz hemendik goiti, etxean egonik hobe, jada ez gara aski elkartzen musean jolastekore. Jada ez gara aski elkartzen musean jolastekore. Egia musean bien artean gertatu liteke bitxi, eta gainera ez dira jinen gure gana bi amatxi. Biarrestapekan joan zauzkigu, tabiak bakarrik utzi. Gure ahaurek behar diegu guk musean erakutsi. Gure ahaurek behar diegu guk musean erakutsi. Soilik pare bat urte dituzte, Ramontxo ez alda garaiz, eta gainera PlayStationean oiek ibiltzen dira maiz. Barka zaidazu ez banaiz jiten, oso begirada alaiz, beti aurpegi bera ikusten pixkat aspertu egin naiz. Beti aurpegi bera ikusten pixkat aspertu egin naiz. Beti elkartzen gira hementxe, ta kondatzeko ez deusik, ahno pasoa pagatzeko ere, Andreak ez utzi sosik. Bainan hementxe ez da egiten, al-alere musa baizik. Denbora hartu mintza gaitezen, egungoan ez da musik. Denbora hartu mintza gaitezen, egungoan ez da musik. Merkatu hontan barazki ainitz izaten ziren denean, ta orain berriz erdi utsa da haundienen izenean. Beraz mintzatzen segi nahi duzu aldarterik onenean, seginen duzu Ramuntxo lagun, ni galdu, ni faltako
faltako naizenean. Bai badakit egun batean, zu ere ez zira ginen, eta bakarrik geldituko niz baso aintzinean hemen. Jakin nahi duzu egun hartan nik, zegote dudan eginen, zure agaurek kondatuko dut zuzoin gizon ona zinen, zure agaurek kondatuko dut zuzoin gizon